Kaixo, aurreko bideoan ikusi dugu nola jartzen den satelite bat orbitan. Orain orbita batetik beste batera bidali nahi badugu, energia mekanikoan aldaketa bat egon beharko da, bai? Hemen baldin badau, distantzia honetara egoteagatik, hori izango da R2 eta distantzia honetara eraman nahi badugu, R3, hor energia mekanikoan aldaketa bat egongo da. Orduan, zein da eman behar zaion energia? Neu klase honetetik ateratzeko 100 euro behar baditut eta 75 baldin baditut, zenbat eman beharko dizkidazue ateratzeko? 25. Behar dudana, ken badudana. Bukaerako energia, ken hasierako energia izango da, eman behar zaion energia desberdinketa hori egin behar dugu, edo kenketa hori egin behar dugu, zergatik? Eremu kontserbakorra dalako, orduan bakarrik interesatzen zaigu bukaeran eta hasieran daukaguna. Badakigu zein dan energia mekanikoaren adierazpena, orduan energia mekanikoaren adierazpena orbita berrian eta energia mekanikoaren adierazpenan hasierako orbitan jartzen dugu, batak bestea, eta matematika pizkatxo bat egin da, ateratzen zaiguna, hau da. Beti bezala ez dugu ezertxo ere buruz ikasi behar, bakarrik jakin behar dugu zein dan energia mekanikoaren adierazpena, eta aurreko bideoetan azalduta dago nola kalkulatzen da. Egiten badugu, energia mekanikoa badela, bat zati bi, mv karratu, gehi energia potentziala, kasu honetan, bat zati bi, mv karratu, ken, g, m zati r, kasu bakoitzean daukaguna jartzen dugu, orbita abiadura eta orbita abiadura hemen sartuta, ateratzen dugu. Eta orbita abiadura ateratzeko, egin behar dugun gauza bakarra da, indar zentripetoa eta erakarpen indarra berdinak direla. Guzti hau beste bideoetan azalduta dago. Orduan, orbita batetik bestera eroateko behar dugun energia izango da. Bukarako energia, ken hasierako energia, kenketa egin da, ematen digu hau. Orbita altuago batera eraman nahi badugu, R3. R2 baina handiagoa baldin bada, energia eman beharko diogu. Hori logikoa da, bai? Goruntza eraman nahi badugu, altxatu nahi badugu, energia eman behar diogu. Zeo zer, usten badugu erortzen, ez diogu energiarik emun behar. Bera doa. Bale?